Kaixo sexy kuadria, zer moduz zaudete, zer moduz pasatu dituzue egun hauek, aste hau. Gogoratu, aurten 2025 honetan, sexy kuadriaren kanal ofizialean, Arkakusoren YouTubeko kanala, bi bideo ditugula astero. Asteazkenetan gaur bezala, bideo randoma, eta igandero asterokoa. Astea nirekin zatozte. Beno, behintzat, hasiera honetan grabatzeaz gogoratzen nahi. Baina, bueno, hartuko diogu gaurkora. Gaurko bideoan, ni gehiago ezagutzeko, niri buruzko 13 gauza. Aintzinaroko YouTubeen, badakizuen ni natorren YouTube horretan, bazeuden mota ezberdinetako bideoak, izan jausturrak, izan tagak, eta bazegoen bideo berezi bat, zela kameraren aurrean dagoen pertsona hori ezagutzeko ezakizun bat gauza. Eta hori egingo dugu gaur. Hasi aurretik, eskerrak eman nahi dizuet, bideoz bideo hemen sexy kuadrikan zaudeten guztiei, atsegin dut ematen diozunei, arpidetu zareten guztiei, komentariok edo iruzkinak uzten dituzuenei, bideo bat estimatzen dut, eta asko gustoko dut. Iruditzen zait, sortzen ari garela oso komunitate potita, eta animatzen zaituztet gehiago iruzkintzera, partekatzera, like ematera, eta hori hasike, mila esker. Eta orain bai, lotxa eman beharreko lidake, ze nire kanalean ez dago horrelako bideorik, badakit bere garaian grabatu nuela, baina oso eskizita nintzen ez orduan grabatzen nuenarekin, ni hobeto ezagutzeko interesgarriak iruditu zaizkidan 13 datu gauza kontatuko dizkizu. Lehenengoa, sarean Arkakuso bezala ezaguna baldin banaiz ere, nire izena Irune da, eta beraz ez naiz Irune. Pillo bat gorroto dut Irune deitzea. Txikitatik nirekin batera, nire klasean, bazagolako Irune izeneko neska bat. Osea, nirekin batera esatetu daria eta txikitatik jaioritzen momentutik, zen ordu erdiko desberdintasuna daukago. Eta gero, plaza berdinean, aurreskolako gela berdinean, eskolan gela berdinean, eta gero ja instituto, nahazten gintuztenez, hor ja ez genuen hainbesteko intziditu. Baina hori, nire izena Irune da. Ez Irune, ez Iruña, Irune. Bigarren gauza, barainaingoa naiz. Ez bada argi geratu, noizbait, ni barainaindarra naiz, oso barainaingokoa. Hala ere, aipatu beharra dut, ni Iruñan jaio nintzela, eta gaur egun Iruñan bizi naizela urte desentetik ona. Eta honekin dator, hirugarren datu ez naiz nekatuko Iruña egoki Euskal Herria osoak ikasten duen arte. Eta ber, azterketa, nola deklinatzen da egoki Iruñea? Pistatxo bat emango dizuet. Etxea hitza bezala deklinatzen da. Venga, utzi iruzkinetan, ea nola deklinatzen duzuen, adibidez. Voy a Pamplona, vengo de Pamplona, estoy en Pamplona. Venga, ez duen iruzkinak irakurtzeko desiatzen dagoela. Laugarrena, urteko egunik onena, zalantzarik gabe, maiatzaren 22 da, basikamente nire urte betetzea delako. Eta bosgarrena noski, bai, Geminis naiz, eta oso Geminis. Seigarrena, eskuinarekin ez, ezkerrarekin idazten dut, beraz, esan dezaket ezkertia naizela, eta baita ezkerrekoa ere. Zazpigarrena, kameran ez dirudien arren, 1,93 zentimetro neurtzen ditut. Eta bai, beti esaten didate, ala ez dirudizu hain altua. Eta bai, betidanik izan naiz altua. Eta oso pozik nago, eta oso harro. 8. Parrandan, zein altua naizen esatearekin batera, galdetzen badildin badidazue graziosoarenak egiteko, ea saskibaloian jolasten dudan, zuek probatu eta ikusiko duzu ze erantzuna ematen dizuela. Baina, taldean ateratzen ginenean esaten genuen curling talde bat ginela eta ez saskibaloikoa. Bai, 14 urtez saskibaloian jolastu dut, izan Nafarroako selekzioarekin, eta izan nire taldearekin hau dela azken urteetako kamiseta. Hogeita bia, nire urte betetzearen egona. Saskibaloiaren inguruko gauza gehiago jakin nahi baldin badituzue, ea zein taldetan jokatzen nuen, horren inguruko bideo bat egitea, asmatzea nahi baldin baduzue saskibaloiaren taja, esan iruzkinetan. Saskibaloia pillo bat maite dut. Bestela, zer egiten du saskibaloiko pilota batek nire gelan. 9. Nire egunerokotasunean barre egitea, jatea eta hitz egitea biziki maite dut, eta ez beti orden horretan. Jatearekin lotuta dago 10. datua, da nire jake gustokoena Nafarroako pikillo piperrak, hau da, Nafarroako piper gorriak dira, gora Nafarroa.
eta hola, ja elkanari elaboratua, balde batetikan egongo zen nire amaren dilistak, eta bestetikan pizza obvio. Eta zuena, zein da, zeintzuk dira. 11. Nire lehenengo kontzertua esango nuke hemendikaten bat izan zela, nire talde gogokoenetarikoa da. Ordaindutako nire lehenengo kontzertua 15 urterekin izan zen, Iruñeko zezen plazan, eta izan zen El Canto del Locorena. 12. Ezakin nola ikusiko duzuen. Txikitan, itsas biologoa izan nahi nuen, izurdeak, baina bereziki orkak gustatzen zitzaizkidalako, eta oraindik orain gustatzen zaizkidalako. 15 urterekin, mitiko 3. DBH-ko test horietan, atera zitean gauza pixka bat rokanboleskoa, lehenengo gizarte zientziak, gero biologia, gero teknologia, osea, pixkat bat iburrillo, Geminis naiz, eta hor ikusi nituen ze karrera zeuden gizarte zientzien artean, eta esan nuen, kazetaritza asko gustatzen zait hitz egitea, oso kotilla eta salsera naiz, horretara. Eta horretara joan behar nintzen, kazetaritza ikastera, baina bigarren batxiergoa oso zaila eta arraroa izan zen, lehenengoan gainditu nuen eta banuen plaza kazetaritza ikasteko Bartzelonan zein Leioan, baina ez nuen gogorik ikasteko, banekien gustoko nuela eta hori ikasi nahi nuela, baina izan zen ez hain arraroa aurreko ikasturte hori, egin nuen animazio soziokulturala goi-ziklo bat, Iruñeko Hezitzaile Eskola, hortikan, obviamente, kazetaritza ikastera joan nintzen. Leioara, Erasmusa Lisboan egin nuen, eta nire bizitzako urterik onenak izan ziren, horiek, ez nitzke aldatuko, baina ez nuke aldatuko ere, goi-zikloa egitearena. Esan duan bezala, kazetaritza ikasi nuen Bilbon, Erasmusa Lisboan, eta hortikan esan nuen, zergatik ez egin doktoretza. Eta orduan gizarte komunikazioa izeneko master bat egin nuen, bere interesgarri eta ikusten baduzu, batzen zait animazio soziokulturaleko arloa eta komunikazioa. Eta gero konturatu nintzen, doktoretza egiteko beka behar duzula, ze bestela infumablea da. Eta Iruñera bueltatu nintzen, eta lanean nengoen bitartean, bigarren hezkuntzan eta lanbide heziketan irakasle izateko masterra egin nuen, eta baita bitartean ere online modalitatean marketing eta publizitate goizik. Asike ikusten duzuen bezala badirudi pergamino bat zabaldu behar dudala nire ikasketak azaltzeko. Eta horrekin batera dator 13. edo 13. ze koordinazio falta, hori izan zitekeen extra. Zertan egiten dut lan? Gaur egun nire lan nagusiena irakasle naiz, nik ikasi nuen eskola batean, hezitzaile eskolan, goi mailako ziklo 2 ematen, eta hor hezkuntza, eta oso pozik nago, asko gustoko dudalako eskolako metodologia eta nire lankideekin eta ikasleekin, nago oso gustora eta oso eskertua. Eta gero bestetikan, komunikazioa dela nire pasioa, nik lan moduan hartzen ditut nire sare sozialak, baina komunikabide batetan kolaborazioak egiten ditut, adibidez naiz irratiko bigarren kafean, 11 telebista, edo Zeberrin besteak beste ere naiz Gaztezulon, Euskadi Irratian, Argian, eta ekipo hauxe izan dira ni hobe ezagutzeko oinarrizko 13 datu edo 13 gauza, eta bigarren parte bat egitea nahi baldin baduzue, utzi galderak edo zer jakin nahiko zenuketen, eta ikusten dudanean, badaudela deixente egingo dut bigarren partea. Era berean, gustoko izan baldin baduzue. Eskertuko nuke eta asko estimatuko dut like ematen baldin badiozue, arpidetuta ez bazaudete arpidetzen bazarete, eta zuen lagun eta familiekin eta lankideekin eta bizilagunekin guztiekin partekatzen baduzue. Igandean beste zita bat daukagu, así que igandera arte, aio!